SOS Nafarroa foru komunitatean larrialdiak kudeatzeko zentro bakarra eta integratua da. Herritarren deiak hartu eta kudeatzen ditu larrialdian edo beharrean daudenean, istripu edo mehatxuren bat gertatzean. Zentroak behar diren baliabide guztiak koordinatzen eta aktibatzen ditu, edozein larrialdia ahalik eta azkarren konpontzeko. Profesional talde handi bat arduratzen da deiak hartu eta aldi bereko segimendua egiteaz, etengabe gainbegiratzen dituzte ekintzak eta neurriak istripularrietan, zuteetan, erreskateetan, pertsonen lokalizazioan, larrialdiko osasunarretan, genero indarkerian eta lan istripuetan, eta behar diren profesionalak eta baliabideak mobilizatzen dituzte horien ondorioak ahalik eta txikienak izan daitezen. Biko kalekuetatik deiei erantzuteko eta mediku talde baten etengabeko laguntzaz, larrialdiak ahalik eta denbora laburrenean konpontzen dira, poliziaren, zuhiltzaileen, herri lanen eta bestelako babes eta mantentze zerbitzuen aginte zentroei konektatuta komunikazio sistema guztiei esker. Zentrotik gainera, ezohiko larrialdiak konpontzen dira, babes zibileko planak aktibatuz, eta ekintza koordinatzeko zentroa eta larrialdien aholku batzordea eratuz, eta aginte zentro aurreratu bat eratu daiteke dagokion lekuan. Halaber, krisi aretotik koordinatzen du zer neurri hartu behar diren herritarrentzako arriskuak murrizteko eta, behar denean, pertsonak, ondasunak eta ingurumena babesteko oinarrizko zerbitzuak lehengoratzeko. SOS Nafarroak komunikazio kanal bat ere badu Twitterren, eta konfiantzazko informazioa egiaztatua ematen du larrialdietan. 112, zenbaki bakarra foru komunitatea eta bertako biztanleak babesteko, zure eskura etengabe, eta doan.